Deskalzoz kalean egoera larrian dauden pertsonak hartatzeko erabili den lokalaren inguruko egoeraren berri eman nahi dugu. Bizilagunekiko harremana eta udalak duela gutxi bertan lo egiteko eman duen debekua. Izan ere, erabiltzaile gazte horiek kale gorrian geldituko dira berriro ere. Elikatzeko aukerarik gabe, gaua emateko lekurik gabe eta beste inolako baliabiderik gabe. Duela aste batzuk, Deskalzoz kalean lokal eraberritu bat ireki zen. Edonorentzat zabalik dagoena. Atxeden hartzeko, kideekin biltzeko eta otoitz egiteko. Bizitokirik ez duten dozenaka gazte leku bat izan dute aste batzuetan zehar beren ondasun apurruak gordetzeko. Eguzki galdetatik eta euritik babesteko, atxeden hartzeko eta gutxieneko harrera jasotzeko. Hauzekide eta herriko elkarte batzuek elikagaiekin, gaztelania eskolekin, arroparekin eta barrekin lagundu diete. Zenbait bizikidetza arazo egon dira. Alde zaharreko edozen jai gauetan izaten direnak baino larriagoak ez. Eta arazo horien konponbidean aurrera egiten ari zen. Komunikabideren batek aukera aprobetxatu eta xenofobia eta gorrotoa elikatzen jarraitzeko eta fokua lokala erabiltzen duten pertsonen jatorrian eta egoeran jarri du. Segurtasun eta bizikidetza arazoei lotuz. Kriminalizatuak eta estigmatuak gehienak atzerritarren legeak baldintzatuak eta herritartasun aitorpenik gabeak nabarmendu behar da diskriminazio moduak eta gorroto diskurtsoak normalizatzen duen arriskua. Bai eta eskubideen urraketa justifikatzeak legalitate segurtasunaren defentsan duen perbertsioa ere. Horrek klase privilegiatuak soilik babesten baititu. Aipatzen ditugun gazteak gure irira iritsi dira bizi proiektuak baldintza duinetan garatzeko. Baina estatua eta Nafarroako araudiek gizarte babesteko sistematik kanpo eta egoera sozial, juridiko eta politiko jasangaitzean uzten dituzte. Hori dena aberastasun presuntzioa duen erkidego batean. Gizarte kolektiboen elkartasun eta laguntza proiektuak nabarmendu nahi ditugu. Ekimen pribatu batetik eta modu altruistan bazterkeria handiko egoeraren dauden biztanleei arreta ematen bailiete. Egiturazko arazolarriak arinduz. Alternatibak eskaintzen dituzten proiektuak dira. Administrazioak eskubideak bermatzen ez baititu. Pertsonak sistemaren ertzeetara kanporatuz. Iruñeko udala eta Nafarroako gobernua konponbendirik ez emateaz gain, beste kolektiboek hori egitea eragosten ari dira. Mesedez, administrazio publikoak denbora nahiko daukatela aurre ikustea egoera oraindik okertu daitekela eta Iruña izan barko zela dozein pertsona bere eskubide guztien jabe duen bizileku bat.